Tenían un caballo con el que trabajaban la tierra. Un día, ese caballo se les escapó. Vinieron los vecinos de la aldea y le dijeron al anciano: «¡Qué mala suerte has tenido! Te has quedado sin caballo». Él le respondió: «Puede ser mala suerte o buena». A los pocos días apareció el caballo seguido de una manada de caballos salvajes y todos se metieron en el corral. Ahora tenían muchos caballos. Vinieron los vecinos y le dijeron: «Mira, qué suerte, ahora tienes muchos caballos». Y él volvió a responderles: «Puede ser suerte o mala suerte». No tardó el hijo en comenzar a domesticar los caballos recién llegados, pero sufrió una caída desde uno de ellos que le produjo una fractura. No tardaron en venir los vecinos que le decían: «Pues esto sí que es mala suerte, ahora tu hijo no te puede ayudar. ¿Qué vas a hacer?». El anciano, como siempre, sereno, le repitió: «Lo que ha pasado puede ser una desgracia o no». No pasaron 2 días del fatal accidente y vino una patrulla del ejército a recoger a todos los jóvenes de la aldea para llevarlos a una guerra en la que acababan de meterse. Se llevaron a todos excepto al hijo del anciano. Esta vez los vecinos no fueron a verlo. Gertatuko zaizuen guztia, hartu aukera bat lez, heldutasuna irabazteko, ikasteko eta aurrera egiteko. Eta orain bai, amaitzen dut, esaten zuen zati bat, hasieran esan dudan lez, han institutoan egin duzuela, eta han ere ateak beti egongo direla zabalik joan nahi duzuena. Besarkada handi bat danontzat. Honen ostean gauza gutxi esan alda. Así que igual musika pixka bat pentsarazteko gai horretaz, bale? Presauzie, oin daukagu alako talde bat, bai ikasleak, irakasleak, dena batera, eta ederto jotzen da dena. Oin etxungo dizu. Un problema, ahora fíjate. Que se había soltado el receptor. Va. ¿Cuál es la música de Gaby? Prima, la música de Gaby. Vamos a poner
pentsatzen duzu zergatik ematen dugu hainbeste pena behajutea, ez da? Dena den, pena bada ere, badauzkagu oraindik Harrobia institutoan. Eta demostratuko, oto dabe, ointxe bertan. Sarai daukagu eta Asier bai. Xabier. Xabier. Gainera, dedikatu egingo diete zera bestia, Maite eta Asierri, ez? Bueno, astelena da, sentitzeko. Gainera, ez que baina euskal papera, baina utxiko doaz institutoan zera astuntata. Bueno, badatoz, bale? Oin daukagu Josep eta Zorne, ama batzu, ama pare bat, ama bi, eta, beraide kontatuko digute. Buenas tardes a todos y a todas. Estamos encantadas de estar
viéndose ahora así a todos, vemos una gran diferencia respecto de vuestro primer día de clase en el ISTI, sobre todo física, que se nota. Aquel día vuestras caras reflejaban un montón de cosas. Miedo, incertidumbre, alegría, felicidad. Bueno, las de algunos eran un verdadero poema, pero de humor. Ahora, ¿cómo ha cambiado el cuento, Han pasado 6 años, pero para nosotras las familias ha sido como un abrir y cerrar de ojos. En estos 6 años habéis crecido en todos los aspectos, física y emocionalmente, sobre todo en esto último, que quizás sea lo menos tangible, pero lo que más voy a dejar. En el instituto habéis tenido muchas nuevas primeras experiencias. Las primeras piras, muy conocido el FERS. Las primeras chuletas, de las cuales algunos y algunas sois verdaderos expertos, decíais en clases. Habéis tenido vuestros primeros amores y desamores, pero sobre todo habéis hecho nuevos amigos y amigas que os acompañarán toda la vida. En definitiva, habéis sentado las bases para crear cada uno vuestra propia personalidad. Gehiago begiratzen dugu faltatzen zaiguna lortu duguna baino. Baina denbora aurrera joan ala konturatzen gara zer lortu dugu. Institutuan ikasi duzuena beti hor izango duzue. Urte batzuk barru institutuko pasarte honenak bakarrik gogoratuko dituzue. Sufrikaroak astuta geratuko da. Gurasoen partek irakasle guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu. Urte hauetako pazientziagatik eta erakatzi dizuenagatik, lan egiten ditzuelako. Eta zuei, seme alama bezala, erakatzi diguzuenagatik. Etorkina zuen eskuetan dago, eta zuen bizitzan oztopo aurkitu ditzakezuen arren, irten kanpora, beldur barik, gogor eta zuen kabitza bete. Suerte hon! Bueno, oin ikasleak, abertzi kontatzen diguten. Hor daukagu Ane, Maite, Julen eta Olatz. Sei urte igaro dira jara. Dagoeneko, heldu bilakatzeko prozesuan murgildu gara. Askok ez duten helburu lortuko. 6 urte igaro dira. Motxila bizkarren jarriza eta burritxo astuta institutuko atea lehen aldiz zeharkatu genuen. Gogoratzen alduzue lehen egun hura? Urbilitasuna, beldurra, intriga, eta batez ere mundu berri batean murgiltzeko gogoak. Atzera egin nahi lehen egun hartako oroitzapena eskuetan hartu eta amaitzear dagoen bidaia hau berriz elkarrekin egiteko. Lehenengo eta bigarren debeatzen, itxura zen garrantzitsuen. Zeriantzi, nola makillatu, eta nagusiren gatik alik eta horren mantentzea. Gogoan ditugu ken eta bar itxurak eta geroago Justin Bieberrek ezagutzera eman zuen txuleta flekillo. Gure belaunaldiko mutilek 2006-2007 ikasturtean modan jarritakoa. Pasa daitezen patio orduetara orain. Nork ez dugu goratzen el famoso koadrago. Zenbat pertsonajeren birike galdu zuten virginitatea bertan. Eta zenbat pertsona heldu ziren ubeduraz beterik etxera konejera batetik igaraztea. Gerosiago, ilegalizatuak izan ziren.
Eta komuneko paretek hitz egin algo izan badute. Zer ez lukete kontatuko? Egia esan beti petaturik zeuden. Bakoitzak, petaturik zeudela esaten dugunean, pentsatu desala nahi duen. Txuleta flekillo, beldur, ostiko eta gure gurasoek guretzako nahi ez dituzten gauzen artean igaro dituen dengo bihurtzea. 3. eta 4. mailetan lore zaintzan aritzea eta 1 litroak erosita konsumerreko loreak itotzea izaten zen. Sanjumanekin bomba kaseroak egiten ikasi genuen. Agurtzalerekin fisika eta kimikako klasean, esperimentu baten bidez probatu. 3. mailan ezagutu gehen inoiz ikusitako porrorik handiena. Institutura etorritako bretoien eskutik. XXXL tamainakoa. Gitarra hartuta, kalera irten eta musika artean, Zoriontasunaren pipa eskurik esku igartzen zen. Eta zue gurasok, zenbat aldiz entzun zenuten 2 kurtso horietan zehar? Pirzin bat egin dezake, eta zenbat aldiz erantzun zenuten. Dena gainditzen baduzu, agian. Orain itxi begiak, eta ea zer etortzen zaizuen burura Alberto esaten dugunean. gogoratu dezakezue arbelean zaki bat itsatsi zueneko irudia. Eta klaseko batek zakil horri kondoia jarri zionekoa? Dakigunez, ederrak bezen interesgarriak izan ziren sexologiako klaseak dute. 3. maila igarota, 4. maila amaitzear gauden. Bonboiak saltzeko garaia. Ikasketa bidaia hor joateko dirua biltzeko garaia. Deliaren eskutik, zein ikaslek Londreserako bidea eukizuten. Eta beste askok, salon, ligoteo markak hausteko apustu egin zuten. Baina Wittgensteinek esaten zuen bezala, mintza ezin daitekenaz, hogei zileko. DBH igarota, azken eta marketatzeko ordua aldu da, batxillergoa. Lehenengo mailan jankinismoan harrapaturik gelditu ginen. Takila berriak. Ameriketan bezala, ispiluak eta potea sartzeko, eta gure printze zurigorriaren argazkia jartzeko gogoak nagusitu ziren. Eta nola ez, lokale jarri zen modan. Eta horrekin batera, pirak. Baten batek, el diario de las piras idatzi zuen. Ziur gaude, urte batzuk barru, Nobel saria jasoko duela. Gainera, beste bideia batean murgildu eta Belgikan amaitu denuen. Eskolen arteko trukea zinez. Zenbat afer egon ziren bertan. Eta Arrigoko mutilen artean, jeloskortasuna izan zen nagusi. Arrigoko neskek trukeko belgiar mutilak nahiago zituztelako. Errubioak, behi urdinekoak, azalzurikoak eta txokolatezkoak.